gailurra extrem perdido. Venga, guazen aurrea! 300 kilometro eta guztira 8 etapa. 12 lehiakidek Kantauri itsasoaren ertzean bideariekin eta Pirinioak zeharkatuko dituzte Monte Perdidoko gailurreraino ailegatzeko. Hor bertan dago. Etapa bakoitzean 40 kilometro inguru egin beharko dituzte eta taldeka lehiatuko dira. Egunero azken taldeak lehiakide bat galduko du. Ibilbidean 6 kameralarik lagunduko diete eta beraiek ere abentura honen zati garrantzitsu izango dira. Lehenengo kanporatuak Gari, Arantxi eta Ainitze izan ziren. Mendia gordina da sarritan eta Sarak, Manuelek eta Harria bosgarrenak saio utzi behar izan zuten, jarraitu ezinik. Aurreko etaparen amaieran, lehiakideek aintzane etxera bidaltzea erabaki zuten. Gaurko saioan, lasterketaren finalistak ezagutuko ditugu. Zazpigarren eguna Perdidora bidean. Atzo, Pantiko Zarakoan, harriaren honek askidea esan zuten eta aintzanek infernuko jetxiran galdu zituen Perdidora iristeko aukera gehienak. 5 korrikalari arin geratzen zaizkigu. Gaur maratoi osoa egin beharko dute Pantiko Zanasi eta Korizko aterpetxeraino. 3 lehenengoek saria izango dute. Mardula gainera. Perdidon, txapeldun izatekoa. Martxan da, gailurra extrem Perdido. Se marcha ahora meguna. Dios mío. Jon, badato. Acabó la fiesta. Puta horcatilla, su puta madre. Segaiti libratu nizun. Venga, indartzena zarelako, hostia, venga! Bakarremat ez da torrondo. Funda beraldea eta galduta dago. Torraldea? Galduta dago. Hauen, dio. Negarrak ez du balio. La GR11 va por aquí. Ze moduz. Un poco hasta la polla. Aurrenekoa da, aurrenekoa. Osasun atakeatzea, Animo enara. Oan kontrolez kanpo zabiltza, justu kontrolez kanpo. Gaur eurra eman babardi eta hauek. Dortxala Perdidoko gailurren zeok, eta badakizu da. Da bakarra do. Geldi, esari. Jon! Bere buruak egin diola. Zaz. 285 kilometro. Vale, burua gora. Pantikozan gaude, Pirinioetako leku ezagun eta dotorean. Atzoko etapa gogorraren ostean, gaur atxeden eguna da guztiontzat. Hemen, zer dago hemen? Hemenaz marmota batzuk hemen. Bidean gelditu zarienok gogoratzen zaituztegu, Zuek ere partekideak izan zarie, baina, jode, esparagu bakarrik heldu gara, sentitzen dugu. Eupa! Zeuzte zen den zua bakarrik? Hemen 5 txilibito bakarrik, traktoreak ebarko zu. Aizu zenek irabazi hor du, venga. Favorito dana. 3, 2, 1, zenbat. Espera, 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ainhoa. 3, 2, 1. Urrutik ala erabakita, lehiakide guztiek eta baita guk ere, indarrak hartuko ditugu Pantikozako bainuetxean, koimendietatik datozen urputzuetan sartuta. Egunon, bos. Primeran. Bo. Osongi. Egon. Usteko lorrek, Yes. Unamon. Bueno, 7. eguna, pixkanaka, bidea aurrera doa,
perdido gero eta hurbilago dago, eta, Alberto, gaur zer daukagu, maratoi bat, ez da? Alaxe dek, 42 kilometro, asedea oso gogorra, Pantikosatik gora 1000 metroiko barra daude, beste 1000 jetxi eta Goriza beste 600 igo. Esan da bezala, 42 kilometro barrun. Lan, handia. Perdidora heltzeko gogoz, zer espero duzu gaurko? Auskalo, sorpresak, zemen sorpresa asko duten dira, así que buruari bueltak ematen ibili gea, baina ez dakigu ze gertatuko da. Bi taldetan joango zarete. Bi taldetan joango zarete. Urruti, torrena. Gaur azkarrago joan beharko duzu, Bai? Bueno. Perdidora eritxin ebe duzu. Onarte heldu gara. Bai? Zemu zaude? Bueno, gogotsu, itxien ez. Hartu sobre bat. Eta ez ireki. Eta orain, esan behar diazu, Einaut, Ainoa, Enara edo Koboren izena. Ea, Urruti, luzan mendutan galdu gabe. Einaut. Einaut, hartu mesedez. Bigarren gutuna zala, sarregatik Einaut. Pentsetan dotelako lauretatik mantzoen doana da bera delako. Einaut, kapitain, Bai, orain ez da berdina izango hor lehenbiziko zenbakia edo bigarrena egotea. bai. Zabaldu zo. Beraz, zeu hasiko zara aukeratzen eta zau zara 3 partaideko, 3 korrikalariko taldeko kapitania. Urruti, zabaldu sobre, mesedez. Erakutsi? Bigarrena, aurrera. Einaut. Hasi, izenak ematen. Aukera gehiagiri ez dago, Hau ez da, lehenbiziko egunean bezala. Iruragonak, Iruragonak. Inor baino beto ezagutzen dituzu, Kobo, Enara edo Ainoa. Atzo txikixak genixo pixixauk, Baina, bueno, arainin eutzin ezan, nagar behutziko tzat, osake... Ainoa, aurrera. Zer uste duzu, azkarrena bera dela? Ez, uste neska bixa eta azkarrenak. Genioa aipatu duzu, Bai. nire batean atzo entzun nizuen, hemen denak agintzen dute, marmarka. Hori hona da zuretzat, bakarren bat behar duzu Ez. itzailanetan akulioarekin? Ez. Enara oso fuerte guztu dut, Ainoan beste. Baina neure taldin nasa dut Ainoa. Enarak beran karrera juten da eta Ainoa bai, baina Ainoa nipetzako xaua dutzen ikela. Ainoa, askoren iritziz, urrutik izan da bezala, behar bada Einaut, ahulena eta zeu bizkorrenetakoa. Hala ikusten duzu zeuk ere, Einaut? Akaso bai, baina gero berakan oso ondo ibiltzen da baita ere, así que alde batetik gorakon kostatzen balen bazaio berakon tarte hori murriztu dezake, así que ondo, Konfiantzaz, bai, oso zuen gogokin, bai. Apegi hona daukazu. Urruti, pentsatu alduzu? Bai. Bota. Bueno, azkenean, Einautek esan dabe moduen ez, neska biek dire harineak eta... bueno, berantzako igual txarra izango da, baina Enara hautatuko dut nire harinagoa delako. Enara, aurrera. Urruti, prest altzaude? Enararen atzetik joateko? Ni pentsetan dut, demostra dutela topera joatea guztietan jatela eta gantxoa joatea guztietan jatela eta honek eramango nago lan. Bai, gantxo faltarik ez da izango. Nola ikusten duzu, Urruti? Ondo, joango gara. Atzetik eramango dut. Bai, seguro. Bai, ara, bai. Aurretik igual. Makila nahi duzu? Beste daukat utziko dizut, Behar baduzu? Ni Urrutiekin oso ondo ibiltzen naiz. Badago konfiantza hori ez da bultzatzeko, gora bultzatzeko edo bera bultzatzeko. Orduan horrek konfiantza ematen du. Eratu da talde urdina. Enarak erritmoa jarriko du. Ea Urrutik eusten dion. Bueno, Einaut. Barak izen eguaz geratuko zana. Eta orduan bainot neuk aukeratu neunen eski. Eta Kobo etorrena. Aurrera, Kobo. Ongi etorri. Azken hautatua izatea, ez importa. Hori ikusiko dugu amaieran, ez?
nork helduko den azkena, ez? Talde gorria ere osatu da, 3 lehiakide oso indartsuekin. Xabi Zarranz eta Itziberri Barbia bi taldeekin joango dira 18 kilometrora arte. Gero, kamerari guztiak ibilbidean zehar sakabanatuko dira. Atera aurretik, beste ohar bat. Gaur kontrolgune bat izango da. 18 kilometroan. Nikolas Zaindariaren Baselizan, Bujaruelon. Behin, kontrolgunera iritsita, beste lasterketa bat hasiko da. Bakarka. Eta bakarka diodanean diot, bakarka. Ez kameralaririk, ez taldekiderik. Kameralaria jarraitu ezin badu, utzi atzean lasai. Korrikalaria eta mendia. Mendia eta korrikalaria. Indarrak eta natura. 3 lehenak, gorizko aterpetxera iristen, finalera pasako dira. Arpegi aldatu zaizu? Flipaten ari. Gara, arpegi aldatu zaizu? Arretuta. Garbi dago? Bai. Jon Fernandez da biok, bagoaz, aldatu eta banoa. Eta bidean ikusiko gara. Sorte on guztioi, eta animo. Perdidon dago, eta merezi dueta. Korrikalariak ezustean harrapatu ditu gaur ere lasterketaren formatuak bakarren bati, aurpegia aldatu. Alaitu egintzaio Bujaruelotik aurrera, bakarrik askatuta joan behar dutela jakin dutenean. Lasterketa azkarra eta zoroa izango da 5 korrikalari, arin eta indartsuen artean. Eta Jonek eta biok bertatik bertara jarraitu nahi dugu. Horregatik aurreratu egin gara. Jon, goazen, hasi da eta atzera kontaketa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jon, Hemen, zemuz? tipitapa oso ondo. Vale, zer ikusten duzu favorito? Favorito? Hemen ja favorito guztiak dira. Nik Enara. Baina eskartartean, Enara. Pronostiko, Bai, Goizeko 8 eta 33 minutuak. bai, esan. Orden ez dakit. Gero salkatuko diren hiruan etzako? Bai, Enara, Enara, Ainoa Ainoa, eta Kobo. eta Kobo, hori da. Enara, Ainoa eta Kobo. Bai. Guazen, Separakek, ederrak. Marru bat igual dugu, marru bat. Venga, hasi. Ondo. Horrek. Hau martxa dara maguna. Bai. Irten berriak, aldo guzti alkarrekin, baina ez ritmoa. 1000 metro positibo, Gogoratu. Ez dugu estrategiari buruz itzen, hain erabakigarria da, hasieratik dena emango dugula. Ez dut nahi beste taldeak minutu bik ateratzea. Ze gero, kontrolgunetik gora, hori niretzat okerragoa da. Gaupa, ura, Ze martxa dara maguna. Dios mío. Xabi? Hau martxa. Ez nire, ni. Nik uste azkarregi. Ni bai. Y bueno. Pentsa orain, vertikale bat egiten ari garela. 1000 metro, 6 kilometro ingurutan. Eta 2600 arte igo behar garela. Así que pentsa. Hasierako 18 kilometrok mantxo hasten baldin bagea gure taldean, gero denongan eragina izango du, así que nik uste hasieratik hasi beharko gehala nahiko arin.
ilargia dirudi. Ilargia bai. Totalmente. Hostia, ikaragarria, Venga, opa. Zera ritmoa. Adupen guztitan, korrika. Baina atzetik, burmakur. Jon, badato. Zer? Badato. Me cago in Dios. Segi. Korriak Ya beta le gainera, ¿es? Eta beste gatu, joder. Me cago en la puta. Joder. Acabó la fiesta. Hago un bocadillo, venga, oxa. Andaude, venga, guaz. Ja, Uste, Ainhoa, jetxidetan ez, eta padilla edo... Segurra, Venga, hace caso. Venga, Venga, ánimo. Ánimo, Urruti, Ánimo, enara. Venga, ez zen nahi ez bat eta ez beste gaur etxera joatea, Niarringo, Burua altza momentu baten, bai. handoa bate bat. Bai, bera. Vale, venga, alako ondora, no, vale? Bai. Jentzieran gaudeia, baina atzekoak hementsi datoz. Hortxe. Badakizu zelan joaten naizen nik karreran. Venga, Xabi. Txapelduna, zeinek esan behartzizun. Honea iritsi behartzen nula. Torri zinean bezala, Xabi. Ostra. Nara, minik hartu be. Minik hartu be, venga, animo. Begira, harrapatzen, venga. Hor batek faiatzen du, venga. Kentzen ari gara, pixka baten. Bai, kentzen ari gara, venga. Venga, ondo, Lasai, burua hor, Hasi irudiak, hauek ondo grabatuta badode, Ainhoa, flipatu dutu. Beste aldea hori da. Apa, Ainhoa, animo gora. Apa. Venga, ba. Barkau. Bueno, hemengoaz, ja 9. kilometroan. Eta talde gorria hortxe doa. 9 kilometro eginak, ia 10. Eta bi taldeen artean, 30 segundu. 30 segundu baino ez, bi taldeen artean. 18. askatzen dituztenean, hemen izango da festain, Buah! Segundo bat. Katilla. Segundo bat, Kontuz. Segundo bat. Zer da jogo? Bai? Eskuineko katilla. Aitu, Ondo, kobo. Bai. Kobo bihurritu txiki bat euki du eta pixka atzean gelditzen ari da. Animo, kobo! Venga. No hay dolor. Zener! Bai. Martxaba alberantz, Venga, aurrera joango. Zaila ez dauka prezizio handirik, Venga, aurretik joango zara, jodo. PSS, monemos zuk. Y no, baina ya me he tropezado otra vez y eso es Venga, porque zu aurretik joan. no ando... Venga, zu aurretik joan, kobo? Venga, opa, Kobo, gero gora igual, ez du zain beste sufritu Bai, gatik. gorantxo beto. hori da. Gaurko etapa oso teknikoa da, eta lehiakideak hasi dira nabaritzen. Urdinak atzean datoz, baina gorriengandik 600 metro eskasera. Talde gorriak jadanik harrapatu nau. Azkar datoz eta harrituta nago, Kobok ezin baitio erritmoari jarraitu, bere orkatileko minak tarteko. Sakatuko diogu? Hola, Venga, mantendu. Vale. Venga. Kontuz. Estaldi bat. Kontuz. Jon! Zer? Zeretatu da. Ea, guaz. Hostia, gorra da gure kobo, me cago en dio. Ez uste gorik izan da edo zerbait pasa da? Ko pixkat bihurritu du hanka. Non, orain? Oin dela gutxi, bai. Kontuz, Puta horkatilla, su puta madre. Hirugarren bihurritua. Ez dakit nola ibilikoan. Baina ikusten da, teknikoa jartzen den bakoitzean, bere eskubiko orkatia, faio egiten dula, eta bihurritu egiten du.
Aitziber, hemen Alberto, txanda. Xabi, entzuten diak, hemen Alberto, txanda. Zehose. Badiduri ez daudela oso urruti, ez? Zati, hemen rebote bat izan dek. Orduan, entzuntzuek, momentu batean, bitakon batek, ez zenek, baina entzuntzuek. Ainara! Mierda. Geldi, esari! Venga, esarri. Nada, esarri, venga, ya está. Burua hotz. Hostia puta, joder! Geldi, lasai. Ainara, lasai. Burua hotz. A ver, ingo dugu gauza bat. Joder, bigarren katean, Alberto, entzuten? Joder, Gauza bat. hostia! Bigarren katean. Begiratu nire, Pasa bosgarrenera, begitara. mesedez, Azkar. Begiak. A ver, gauza bat egin behar dugu. A ver, Alberto, Gari? 3 ordu bakarrik egin ditu. Berotan ondo jungo zaizu, Ainara. Venga, sakatu, guazen. Venga, sakatu. Baina zapaldu, bale? Zapaldu gogor, venga, berotan, ba. Venga, Ainara, venga, Venga, zapaldu gogor, zapaldu. Kenduko da, Kenduko da, venga. Venga, Ainara. Kenduko da, hostia, venga. Zapaldu gogor, venga, eskuma, venga. Venga, beroan ez dizu minik egingo. Venga, beroan ez dizu minik egingo, eta venga. Venga, ba. Eskumakin, venga, eskuma, venga. Venga, ba. Hortxe, berotuko da pixka bat, ez dizu minik emango. Venga, Ainara. Benetan, ultrak egin izan du ditu jendeak horrela. Venga, Ainara, Eutxi. Hostia, venga. Iritsiko naiz, urruti, lasai. Venga. Iritsiko naiz, Venga, iritsiko zara Monteperdidora, baina venga. Monteperdidora zu. Venga. Cago en su puta madre. Segaitik libratu nizun. 1000 kilometro. Venga, indartsuena zarelako, hostia, venga. Cojones, venga. Ez dago minik, me cago en Dios. Gordetzen, para hacerme un puto esfinte. Me cago en la hostia. No te queja nadie aquí, no se queja nadie. Venga, sakatu, Ainara, venga. Venga, va. Venga, makillak erabili, venga. Txartoa. Einaut, belauneko mina egin. Belauneko mina. Bueno, ba, neurotransmisoriak itxali beharko dituz. Bai. Vale. Gaur egunian argirik gabe, jozalarrua beldurri gabe. Gaur egunian argiakin, kontu zibili buztanakin. A ber, Alberto, hemen Aitziber, entzuten? A ber, aitzi, entzuten diak, txanda. Enarak hanka bihurritu du, jarraitzen dugu. Badator, iritsiko da 18garrenera, lasai. Iritsiko da 18garrenera, baina prest egon. Jasoa, Gari entzuten zeok. Jasoa. Beti zeuze, guazen materiala prestatzea, eta ber, zeuze egin ditu zer egun, da... Venga, ba, zapaldu gogor. Beroen ez ditzupinik egingo eta. Ainara, txapeldun batzea, tio. Venga, Ainara. Venga. Zer muzu, Ainara, min ematen dizu? Min asko ematen dizu, oinak. Kilometrotxo bat eta medikoaren gana iritsiko dira, Ainara. Jo, haupa, Ainara, tio. Róbate edo. Imposible, solo es un poco más difícil. Venga. Y vencido solo aquel que baja los brazos. Ahora tú. Hostia, venga. Xabi, sorte txarra. Sorte ez da ziztuzen. Xabi, karrak entzen, Ainara motxilatik. Ondo, Xabi, venga. Jon, hemen txatoz, harritutan ator. Bakarren bat ez dator ondo. Gu oinez gatoz, eta ezin gaitu zerrapatu. Bai. Eta Aitziber, marruz. Venga! Venga, Ainara! Urruti, arazoak, ze pasatzen da? Bihurritu du.
Orkatila bihurritu. Orkatila bihurritu denarak? Bai. Noiz? Oin dela kilometro bio. Oan, aliatu eta karik ikusko zaitu, Kobo oso gaizki doa, bale? Venga, Enara, venga. Venga, Ez du balio kejatzeak, Enara, venga. Segurre, venga. Ara, Xabi, eutxi. Entzun duzu, ezta? Kobo gaizki doa. Ez daukazu jetxera gehiago, Xabi. Urruti, erabaki bat hartuko dut. Segi, Enara gurekin. Eta motxila, berea? Eman, venga. Eskerrik asko, Ibon. Vale, konforme. Eskerrik asko, Ibon. Erabaki horekin? Bai. Venga. Eskerrik asko, Ibon. Venga, segi. Karri. Bueno. Latz. Utsi nahi bezu, utsi, Zuge ikusi. Venga, Enara, venga. Lasai, Enara. Hartu arnesa, venga. Enara, horrela lasterketa uste horrena, Lasterketa uste horrena, bale? Ja besteak oso urruti daude. Da 8 orkatila bat horrela, bale? Venga! Ederki! Venga! Hori bai. Joan, dorsalak eta gordetzen, Joan. Ondo, Oso ondo, Dortxala perdidoko gailurren zeok, eta badakizu. Hori da, bakarra do. Osea que... Ondo. Remoa bizia. Ni jarri dut horrein zin eskejatu. Bai, nire buru ikusten finalin. Azo sufribiko ondion. Eta irabazin bikora, baina... Bai, ikusten dut honek irurok, ikusten gaz. Finalin momentuz. Nik uste, erritmo aldetik egon naitekela 3 postuetan, baina bai, gehien kezkatzen hauena galtzea da. Ez daukaz segurtasun hori besteak bezain beste, ni ez naizelako hainbeste mendian ibili, nik etxeko menditan ibiltzen naizen horietakoa naiz. Pizkantik eskatuta nago, nire orkatilak, ez? Azkenean... Baina buruan dakazu indarrak. Bai. Aztu hau, bai? Zure, helburua zein dan? Gogoratu, zein dan? Zein izan zenian aurreko gunean zala? Zein da? Eltsa. Nora? Monte Perdidora. Aurrena, ez? Bai. Hortan jarraitu, Eta entzun nahi zaitut hori esaten. Ez dakit nola doa urru, ze zeukan ere bai bere orkatiak txarto, baina Enara ez zeukan minik eta oso azkarra da. Hemen, Xabi, hemen! Eltzen naizenean, voy a hacer un poco pantomima, kobo eta pentsatzeko hildan nagoela. Hemen, Bakarri dator da guztiro. Urruti, Enara falta da. Badakigula, hosti. Urruti, baldintza bat baseo. Badakigu esatizu. Ibonek erabaki bat hartu du. Ibonek esan dio, aldein, eta nik gelditzen naiz Enarakin. Zondo? Bale? Bale, zondo. Eman sartu, lasai. Hogeita marzo. Urru, orkatiak zelan? Bi motxilekin imaginau. Bi? Claro, beratan idea. Urruti, 20 minutu da askaz, rekuperatzen. Kristo errabia ematei, tio. Zoria. Bai. Tio, puta guztia parrez pasatzen da. Ja, baina holakotan... Perdido nahi non ikusinik, Kea, rabia la ostara. Gauzat egingo du, Jon. Bai. Ni aurreatuko naiz. Patrol baten etortzeko. Venga, Vale. Vale. Eta zeu nahi zu geratu. Bai. Nara. Lasai. Geratu, bale? Zuetu. Venga, eseri lasai bidean. Nara. Venga, ánimo, Venga, Heldu pixka. Oso arro egon, Indezun hori, Oan pena kriston aguiko zu baino, Oan kriston pena aguiko zu baino, oso arro egon, Era. Animo, bale? Animo, kriston karri indezuta, Bale? Venga, oan txitoruko gari, Jon? Konpuntuko, Bale? Denetaileko.
Urruti, dana eman da kitxo. Bakarrik, Gaur. perdidoko punta begiratu. Ai, dena eman, hori da. Nire tendinitisa kriston mina egiten ari da, beraka kilometro asko daramatzigu, txorkatilean ere ez gintze batekin nabil, korrika. Hemen ez dago truko askorik. Kilometro y medio, Fernando. Fernando jungo da guain eta hurbilduko da enararen gana. Aber zer dakan, bai? Fernando medikua area jungo da guain. Zer, Ibon? Zer dugu, Ibon? Hau, pagari. Ibon, vamos. Enara... Bai. Txorkatila bihurrituik, kriston bihurritua. Oinazze baten xatorren, eta atzeak izan ben urrutia eskatu indet. Bai, ondo. Ia izan bengo zuzendaria. Bai, justo hona biala. Bai. Bestela... Bai, nahiko lan izan, galare 10 minutuko galare, hemen 10 minutu. Vale. Ondo. Sosea taniek, Vale. A ver, Enara lasterketatik kanpo dago. Irutu segulako justona, hori dela, ezin izi joazen da horregatik askatu du. Enarak hasieran jarraitu nahi zuen, baina irutu segu justona gehatzea, eta aurrenekoa da aurrenekoa. Osasuna eta gehatzea. Bai, hemendik aurrea, bakarkakoa, sorte hon da noi. Inaut? Eskerrik asko. Ainoa? Sorte hon, Kobo? Orain ni ikusten naz hirugarrena donela, han nago, Ainoa eta Inaut daukate martxa bat ni baino gehiago. Ez dakit urru nola dau. Azkenean hemen, zazpigarren eguna, badala magu 200 eta piko kilometro, eta ja, daukadan azkena botako dut ez. 21 kilometroko kontrarreloj bat, legunean 3 orduk nituen, gaur 21 kilometro ditut, bat harrapatzeko, edo hiltzeko. Esperantza azkenengoa galtzen da beti. Lau, bai, hori, ondo esan duzu. Bat, aurrera, bote, venga! Venga, guaz. Venga. Venga, ni iruro ikusten gaitu, Venga. Banakako lehia hasi da. Urruti 7 minutuan abiatuko da. Eta tarte honetan medikua Enararen gana heldu da. Orkatileak ez dauka itxura honik. Lehiak eta ustea erabaki egokia izan da. Lasterketak aurrera darrai. Ainoa lehena doa, helburu garbiarekin, eta orain sekula baino motivazio gehiagorekin. Nara, zugaitik gaur eurra eman babardi eta haue. Bintza saiatuko naiz. Konfiantzaz beteta ikusten zaitu, Ainoa. Eta gogoki. Ikusita burruli zatitxo bat atera diezuela, ez zaizue buruti pasa. Zeuen arteko pakto txikin bat, zuek hiruron artean. Ez dago estrategiari. Nik ez ez inorik ez erritzegin. Ni nire aitea noa, eta listo. 7, 6, 4, 3, 2, 1, aurrea. Apa Urruti, txapeldun! Venga! Apa Usansolo! Apa Urruti! Harrapatuko aldo. Ara Urruti, dena emateko prest gaur ere. Besteak ez daude urrun, eta oraindik 3 batera doaz. GR11ko markak topatzen ordea, arazoak dituzte. Ainoa pixkanaka abantaila hartzen hasi da, Enautek jarraitu egiten dio, eta Kobo minez dator. Atzean gelditzen ari da. Beno, Kobo, hau zer da, estrategia lasai jutea. Estrategia ez, ja, nekauta pixka bat. Orkatiak txarto, fizikoki pixka bat nekauta. Eta beno, nik joango naz traktore zahar bezala gaur. Eta bengo, heltzen banaz, helduko naz. Hostia! Zu libre zea, Xabi! Libre zea! A ver, Alberto, mena itziber, cambio. Bai, aurrera. Joder, me cago en Dios. Niko kertu dutan kauain. Zaurra atzerantz noa, mina dauka baina iristen ez da hundia, baina ezin dut, ez dut bukatuko. Vale, jasoa. Dios.
A ber, Xabi, hemen Alberto, txanda. Esan dugun bezala, hemendikan badaka urrutik, badaka aukera bakarrikuteko, nahiz eta kamaralari ez euki. Bentsat, enbaso egin ez da zala. Ulertu egin dut Aitzi Bermina hartu duela eta ezin duela jarraitu. Bai, hori de. I gelditu eta urrutiri itxoin, Eta gero urrutirikin jarraitu. Bai, konforme, entzuna. Urrutiri itxoingo dio eta aurrekoak aurrera jarraitu dute. Txanda! Hori de. Txanda eta moztu. Lasai, ez da zer gara. Ni bai, erori naiz. Hau en la leche. Lasai. Mierda, tío. Lasai. Mengela dakar prestatuta ere. Lasai, lasai. Bai, ni ez da gero joko, baina. Venga. Joder, tío. Zeri lasai. Jaisten nazenean, ez dute dira zuzabi, mesedez. Zer nahi duzu, ez dutzea? Zagataik, eman makilakin erozen gauza. Herrimonian zoaz. Baina ez lasaitu, Aur dena jokoan. Laugarren azoaz da ezin lagarren heldu. Txokolate ez du balio. Eta horrean ez diko nahi. Bai. Bai, ze? Bai. Bueno, se acabó. Txapeldun bazea, hori zuetan, ara? Txapeldun handi bazea. Ikusi nahi dizu manik, monte perdidora jotzen, Tanin ere burua. Bai, ez da? Baina, zer modoz, mina handia. Bueno, mina egiten du bai. Eta gu hor burruak bezala benga eta benga eta benga. Indar guztia gordi ditut, gaurko etaparako eta biharkorako, eta segundu batean dena pikutera joan da. Ikusten nuen indartzu negoela eta bai aukerak nituela, hor bihar perdidera igotzeko. Baina hori mendian, azkenean gauza asko gertatzen dira eta hori azkenean bidean geratu. Guztein behar dezun, ezta? Urrunan lagunekin, monte perdidora, Oroitzapen guztiak berritzeko eta dena. Mendia horrengo da. Mendia horrengo da, hanka ondo jarri. Eta berez, fuerte. Irriparroi, venga! Hola, bai. Nik enerakin azkenean marreman polita lortu dut. Ikusi nahi nuen zenbateko gaitasuna zeukan perdidorako gora, ze orain ez gordetzen egon da eta ez dut ikusi bere kapazidade guztia. Izugarrizko pena ematen dit, izugarria. Etortzen nintzen super ondo, Zentozen dena regulatzen. Bai, egon regulatzen pilo bat gainera. Bai, antzeman dizot. Esate, gero hartzen dudanean emango jo eta tope, eta... Bai. Kriston esperientzara ematen dut. Kriston harremanak, kriston lagunak. Ez bakarrik gure artean, ez kirolaien artean baita guztia osatzen duzuen taldeak, ez? Bai, Ainoa guztiz gai da perdideraino iristiko, badakit indarrak dituela, eta espero dut iristea. Eta dena ematea. Hementxe bukatu da Enararen abentura. Iruindarra emakume oso indartsua da. Askorentzat hautagai nagusia saioa irabazteko. Txorkatilaren trokatze batek bakarrik utzi du lehiaketatik kanpo. Lasterketan lehena Ainoa da, oso azkar doa. Enautek erritmoari eusten dio, kobo burumakur, orkatilan mina duelako, eta urruti esperantzarekin. Puente de los Navarros. Ainoa iritsi da Nafartarren zubira, 25 kilometrora. Adi leku honetan, bidegaltze ugari gertatzen baita. Hortxe marka. Zer, Ainoa? Gora! Alberto. Beira, Ainoa galdu da. No me jodas. Ainoa galdu da, beira, ikusten dezu hau da, zuk esaten dago el Puente de los Navarros. Bai, Navarron zubi hori. Beira hori.
Funda beraldea eta galduta dago. Torlaldea. Galduta dago. Ibai nagusin behera torri de, Torlaldea. Hauen dio. Horretik hasi joan, errez gainen. Ba, izati hor gora, ordesaldea hartu hartzean, da zetorrek bera. Bera inauta da guain iristen al Puente de los Navarros, eta neska hau. Bera junda, me cago en... Konturatuko dek, ura bizkorra dek eta konturatuko dek, baina bagize demora galtzeitxun. ¿Qué pasa, Cobo? ¿Qué modus? Ondo, un poco hasta la polla. Zelan, emon. Muerte ya no, Nik ez dut espero beste biei hartu. Oso indartsu daude. Haiek gu baino martxa bat gehiago daukate, Orain... Nola, markak... Horrain igual. Nafartarren zubira heldu eta bidea bilatu ezinik ari da Kobo. Urrutik egoera baliatu du aurretik jartzeko. Ez daki ordea, Ainoak bezalaxe, okerreko bidea hartu duela. Gainera, kameralaririk gabe doa. Joder, gari. Neska joa, me cago en... Neska joa, galduta, bakizu beti zein berdan. Zure bidetikan berriro bueltatu. Zure urratzitikan berriro bueltatu. Marrei ez da ikusten, segi atzea. Berriro bilatu arte. Gauza bat, oain inauta horretik handoa. Ainoa galduta dakau. Urrutitako bideok elkarrekin. Imaginatu zazen momentu baten, hiru horiek elkartzen badira. Beraien burun, Inautek hori da, Inautek esango ie. Ez Ainoa horretik handoa. Baina Ainoa atxetean dago. Peatonal. Nik uste goraka izango gara, ez? Marka gorriak eta txuriak. Bai, ez. Beraz? Gora. Ea ba. Eta hortxo beste bat. ¿La GR11 va por aquí? Sí, ¿a dónde vais? ¿A Guadix? Sí. La 15, sí es. Sí, por aquí. Sí, va por aquí. Vale, gracias. Beste lasaitasun batekin janoa. Baina handikan lo ezin ez geha. Aurrea. Bera, Alberto, nola egon egoera. Denak sakabanatuta daude. A ver. Inauta aurretik. Aida, hostia, urruti ez da... Urruti ez da Ainoak egin bezala. Bera, junda. Geratuta dago, Kobo. Jakin zauzu zergatik. Aire, sei da, zuze gertatzen da. Niretzat izango da, oia... Penaz, baina... Ezin dut gehiago, emon. Nago minez beteta, kantxau, haiek ni baino indartsuagoak dira. Ainoa eta Inaut daude beste maila batean. Gero dago Urruti, ze gaur indarrekin dago. Amore eman behar duzu edo etapa amaitu behar duzu? Da, amaitu da. Geratzen dira 5 kilometro. Amaitu aldut, baina ez daukat posibilitaterik. Kritikoan naz nirekin, badakit noiz irabezi aldudan eta gaur ez da nire eguna. Gaur da 7. eguna, egon naz egunero dena duten eta horraino. Kobok lasterketa utzin dula. En el Puente de los Navarros. Kobo zetorren oso konbentzituta, bai, lasterketa hau irabaziko zuela. Maldaz bera etorri direnean, aurreneko kontrolpuntutik Urrutik harrapatu. Urrutik junda, baina tumba muertai, Eta niretzat, Kobok ikusi dio bere burua. Ainoa errez junda, eta ezin diot jarraitu. Inaut aurrera junda, ezin diot jarraitu. Atzetikan zetorrena, 10 minutuko diferentzekin, harrapatu nau. Eta oso bide gutxin. Bere buruak egin diola. Zaz. Mendian denetari gerta daiteke. Gero berak euki dezake bajoia. Bai, baina ezken nik orain daukat bajoia, ez? Eta ez dakit gorantz joan Hala ere, etapa amaitu dezakezu eta hemen ez gelditu. Jarraitzen dugu gora. Ez daukat gogorik. Ez daukat gogorik hemen. Orduan, zuretzat hemen, bidea amaitzen da. Nire gailur estremeko bidea amaitu da. Bale, ikusiko gara. Venga, gaur niri mendia ere nago.
Agortu da Koboren zukua. Akabo. Minez etorren eta urrutik aurreratzea gehiegi izan da berarentzat. Enara bezalaxe, askorentzat perdidora lehena iristeko hautagaia zen Kobo. Beste lehiakidek baina ez dute Galdakaokoaren erretiratzearen berri. Urruti azkena doa eta galduta dago. Ainhoa bigarren eta Einaut lehen postuan, alde txikiarekin. Zer? Ainhoa aurrean dugu. Ez? Ondago, Ainhoa. Galdu, Ze, seiten? padre. Noak akun barzan, gorritzea? Ainhoa, nun sartu zara ba? Beste kaldea. Aurrean zeundelakoan genden. Bai. Esan gabiltze, markekin kontuz. Venga, eutxi bigote. Laster buru hemen. Bata bestearekin. Bata beste lagunduz. Printzipioz, Ainhoa eta Einaut doaz, eta Gari kameralariarekin batera. Bestetik urruti junbartzan hemen erdian, baina nik uste bidegurutze baten, beste bide batetik sartu dala, eta nire atzetik datorrela. Ari naiz denbora guztian, oinez, mantxo, harrapatzen nagoen, eta horarekin aurrea jarraitzeko. Hemen ikusi dezakegun bezala xe, Ainhoak pitxin bat aurre hartu dio, Einauti. Tiratzeko gokin, Ainhoa. Ez. Bera pauso ezin dut eraman eta nik horrekai txikin noa. Eroso goziko zorrela. Ainhoa, badoa, bere pasua. Bai. Eta ni neurin, baina asko gelditzen da, pentsatzen dut, eta primo hon bat mantendu dut horik. Zinik hemen abusa. Ainhoa, Eba, temuz. ondo. Ondo? Bai, bi susto izan da. Zer? Bi aldiz galdu naiz, Abai? bidea jakin gabe, bitan galdu, ulta eman beharra eta Ingarra ezen guzbaz? ondo. Ondo? Ja justu, ja nabaritzen dia kilometrokin da ditugula, baina, bueno. Abantara handiak itzoaz, Eta gori zaete zoen beste falta, 8 kilometro dola. 8 kilometro gora. Gutxu gore. Bale, bau. Bakon bat, Lase jugun beharko. Zuk karrera egoera honetan, pixkat gordetzeko aukera daukazu, Bale. Beste batzuk ez. Hori zuk ikusi, honik izan dimerri zut, Bale, eskerrik asko. Apaina, makina, slangoa. Aguanta, ez da zer geratzen da. Aguanta. Konbertsazio askoik ez dute mongo, Bueno, tranqui. Zuk aguanta hortxe, negu esango txuk. Enpleu, atzetik inorrezta ikusten da, Inaut, gora onda rutxo. Bai, gora. Zemuz ba. Hor sentzazio nako izko ez da? Bai. Luzen bihazta, Bueno, ez. Enara nola jasodek? Enara, ez usteko handixe. Bai, enara favoritotzan eugan. Nik ere bai. Bueno. Pena, oso fuerte zitorrelako. Bai, hoxi da. Ainhoa, Amagoia. zelan? Aurpegi hona ekozu? Bai. Prozesioa barruti doa. Joder, Ja gogoa daukat iristeko. ja gitzi falta da. Animo. Bai. Mira, Alberto, urrutik berriro bilatu du bidea, eta marketan do. Vale. Ez dakiguna da, urrutik dakin edo ez, Koboren egoera. Orduan, bere ustez, azkena izango dela berriz. Egurren jungo ebitza. Oidek, edo burutikan, edo bera etortzen dan, edo agian motibatzea, ja behin ordezaldea junda, eta aber beste garrapatze ditun, eta ez da kanpoan gehatzen. Zein duzu urruti? Torlaruntz? Torlararte. 8 kilometro, joan etorria. Bide gurutxe baten oso txarto markaututa zegoena, aurrera bota dut. Orduan, egin behar izan dudana, izan da Torlararte joan, bertan galdetu,
Eta egindako 4 kilometro horrek atzerantz egin behar izan ditut. Horrekin dut momenturik eta latzena berehala jauzi naiz. Burua galdu dut, minak etorri zaizkit, guztiz utzitu nago. Bueno, eta orain, zegin behar dezu. Aurrera segi. Negarrak ez du balio. Orain, foraldu, txapeldu nahi eskoa eman. Venga, animo Urruti. Animo, zamorerik eman inoiz. Hori zer arte. Venga, egurra. Zapeldun basaela, hostia. Venga, bai. Eñau diazi jok. Baina beira bestaldetik. Aurrera zi. Eñautek, segin du. Galdu ez? Mantxo. Galdu ez? Segurtasunarekin, marrak, gorria eta txuria nunda de. Han. Eñautena, txapelak entzeko mokua. Horre egon da, konstante, venga, ti-ta, pi-pa, pi-pa, tipi-tapa, beti aurrera. Por sendero. Eman bostekua. Por sendero, ¿está? Bai, animo, eh? Esku dauka. Gorik, por sendero. Ñaut. Por sendero. Ondo markauta. Vale. Venga, Ibon. Venga. Hemetik. A ver, Eñau, eskura daukak, Vale. Normalkata ikustu. Etapako azken aldapa bakarri gelditzen zaie, Ainoari, lasterketa buruari, eta Eñauti, bigarrenari. Urruti nahiko atzeratuta dator, Kolade Kaballon buelta erdia hartu, eta bere bilanoa, 6 kilometrora. Azkena da eta kanpoan dagoela uste du. Ez daki, kobo kutzi egin duenik. Apa Urruti, ritmo honean zoazen. Venga, ondo. Ezun gaituzu, ez? Gutxi gora bera Kolade Kaballera, 6 kilometro eta gero beste bi igoe. 2 kilometro igotzeko. Ainoarekin azken kilometroan. Ez da zer geratzen. Ja, zailena inda dago gorkoz. Urruti, akatsa eta gero azerra zure buruakin. Ez azerra ez. Aldudan egin dut, aldudan guztia. Topera irten naiz hanon puntutik. 9 minutu jo aldea. Oso denpora gutxitan jan dut. Eta gero nire akatsa ordain dut. Eñaut, oin bai eskuandeko zula, Eskuando zula, ja, Lase, venga. Arnaz ondo hartu, eta Eskerrik asko, Jon. Eskerrik asko. Hombre. Hostia. Lehen momentu baten bakarrik joan naiz, da... Hostia, behar nuen, Venga, ba. Te badago, ja. Venga, lasai hartu. Oso, baino. Venga, zoragarri. Arnaz hartu lasai. Arnaz hartu. Fuerte, venga. Basaude ya. Ainoa! Bai, Makina! venga, ia gutxi falta dela. Venga, upa. Animo, Ainoa! Kriston poza, ez? Ja horitzen dituzu zure etxeko animatzen ibiliko diala, lagunak, dena. Kuadrillakok eta oso pozik, ez? Oso unkigarria da eta oso emozionantea helmuga sartzea eta behaien gaitik iten dezu indako esfortzua ja behai eskaintzen dezu, ez? Venga, finalean zaude, Bai. Bai, ia ez naiz kontziente. Gero indarra hartu eta burua pentsatzen hasiko geha, biharko etapa ibeira, baina noain, ondo rekupera. Eta,
Hombre, bihar aldetena emango dut eta saietuko naiz irabazten. Konzentrazioa handiz ibili beharko dut, markak ondo ikusiz, denbora ez galtzeko, ze bestela hor juguten zait lasterketa. Eta bihar topera egon behar da, alde horretatik eta alde nahi. Enara, zure gaitik, Urretxun gaitik. Hori, Raiola! Ñaut. Hostia, ¡Ánimo, Ñaut! Lortu dezu. Ñaut. Venga, la hostia. Zorroz, venga. Ñaut, máquina! Se va. No le has alzado, Ñaut. Ja, ikusi dut ni, ja emozionata, aianaz, malku bai jauziaztaz. Orduan buru altzateko denpori bizkat harturo, denuna zen bizkat aprezisa. Eta, ze bide guztien etorrena buru bajata, egurril. Ontsu konturatu, benetan nuna zen, zelago zubertea gaten hemen egotiaz. Eta, oso pozik. Gradas de Soason geratu naiz. 36. kilometroan Urrutiren zain. Berehala iritsiko da. Indarrez nola datorren ikusteko amorratzen da. Venga, Urruti, venga. Venga, animo Urruti! Venga, arnazie! Venga, makina. Apai. Denbora mordua galduntzea, oan kontrolez kanpo zabiltza. Justu kontrolez kanpo. Ez duzin berda, bale? Deikin berdeu. Venga, ortopera zoaz da. Fenomeno. Fenomeno. Zemu zoaz. Ondo. Hartu arnaza. Gogorra da ondinota. Xabi, Urrutik etzekik, kobok abandonatu indela. Eta hirek esfortzu egiten heltzeko, eskerrak emateko, beste ekidei. Jo, hori, emozionatu dira. Txitipollo. Flipatu egin berde. Ze Urruti? Urruti, zene, kaleatu nola baite? Ez, ailegatute ondo, sakatute. Zer? Sakatute, egurren monda. Bestek aurretik ditu, bale? Bueno, merezi du heltzeka, Sorionak emon eta punto. Ez da besterik. Kiroltasun, kojon. Gauza bat inberde. Eta honik eskatu gute. Favore bezala. Nahi dit, heltzia eta denbora darren, helduko ditu. Bale? Eta nuko ditu. Terneru bezala, Ternerune batak izan duen besti heluta aibala, hostia. Horboa. Bale? Hori de. Mesik eta, Bale? Venga, hori, hostia. Sufritzeko kapazitatea beko zute. Sobran. Bere buruaren aurkako erronkan, aurretik 2 kilometro eskaz geratzen zaizkio Urrutiri. Gorizera iristen bada, hartu behar du ezusteko galanta, kobok lasterketa utzi eta finalean egongo dela jakitean. 2 kilometro falta dira, han ikusten ez dugun, telatu oraintxe ikusten dan lekuan. Han, txuria. Ikusten duzu? Guti, ikusten duzuan. Bale. Hoirik gelditzen da. Bale. Damak izkizu, illa 285 kilometro. 285 kilometro, bale? Hemen ezin dugu gelditu ja, Bale? Ipa dios. Bira zema gelditu dian. Zu bakarri dakizu zema sufritu duzu. Bale? Burua gora.
Bisual, ezin dizut engainatu nik. Ezin dizut engainatu. Alfa! Zein eskeni behar diok, sartzen baiz. Klaro dau. Zeini? Haite ama nahi eta koñateari. Bai? Txekoak. Beti hor. Badak izan diten mezi hula, Beti. Askotan zaiatziak eta oinaziak eta gurutze bideak eta kalba jomendiak eta golgotak eta kristo dana mezi hula, Ia motel. Norbeak guztua behatzeko, Bai. Hoiek, satisfazioik eharren horiek eta. Norbeak guztua behatzea, Harakit behito. Seguro nago behitxe. Hoiek eta. Zorio nago motel. Gora, tu behar, Apa txapeldun! Apa Urruti niratzea. Apa txapeldun! Oso ondo urruti! Lehenbiziko galdera, denboran. Bai, barruntzate. Barrun? Barrun. Urruti, barrun eiz. Bala izan diten, barrunez pasan, perdidua zuzen zei bertzula. Esan zia, Bueno, deskansatu gordu. Bestek? Batzuk iritsi dira. Bai. Barruna Ainhoa izan dek, ez da? Ainhoa aurrena. Ba. Hemen dira. Ainhoa. Zorionak, Zoriona makina. Zamos, ondo jatu zea? Bai. Vale, zorionak, Iau! Horri! Larru! Zorionak, Bueno. Urruti. Erkixo. Ibakik, zailena bizimo guntan ez dala ahal izatia. Nahi izatea baino. Nahi izatia. Horregatik hau hemen. Bai. Eta bakik, sufritziak bere zari jaukitzeula. Eta bakik perdido joko izela. Bai, ez da. Eta bakik noiz joko izen perdidoa. Beratu nahi. Nik jahar. Kobo horreti datu inde. Eta hirugarren naiz. Zeki den. Ega. Oso zoragarri izan da, porque sartu nahi zenean etxekoekin gogoratu naiz, aita ama naia koñateekin eta azkenean bidean gelditu direnekin, Ni enekien barruen nengoela, azkenean toper aldunaz, azkenean legeak eta guztian berdin egonaz, azkenean arte burrukatzen, ez dut inoiz amore eman, eta hemen badakizu, ezinezkoa bakarrik apurtxu bat zailagoa da, zer gehiago. Ainhoa, Inaut, Urruti, zorionak. Eskerrik asko. Berriro ere. Jende askok, beste bederatzi korrekalarik behintzat, Irungo Aldabe baserrian hasi ziren, zuen lagunak egon nahi zuten lekuan zuek zaudete. Eta hori, marka da gero. Zorionak. Inaut, zorionak. Eskerrik asko. Nire pronostikoetan ez zinen barruan. Bueno. Beira. Apustu galduzu, orduan. Bai. Bai, nahiko fuerte eguna, bai, izan. Eta gero, dena aldeko gertatu zaizu, eta niretzako hori bertute bada. Ez galtzea, ez erortzea, psikologikoki ez erortzea, niretzat ez dira kasualitateak, Eta txapeldunek hori izaten dute. Ainhoa, nola da posible galtzea? Esan da, bai, horra hon daitekela, are igotzeko aukera hortxe galtzea, indartxuen izan da gaur bintzat, zentzezu, naztu edo... Bai, konfundituta erabat ju naiz, eta nahastu naiz, ni bideek ez ditut ezagutzen, lehenengo aldia da hemendikan ibiltzen naizela, eta gero Einautekin topo egin dut, eta berekin batea jutea erabaki dut. Gaur baieztatu duzu, askok pentsatzen genuena. Indartsuena edo indartsuenetako bat, zegala. Urruti, zorionak. Eskerrik asko. Ze sentsazio daukazu? Oso ona. Utzik, baina oso ona. Ez altzaizu burutik pasa ere egin, kobo kanpoan geratu dara. Inondik inora bez. Baina otzi joan ondo? Ez, baina neu bez. Bi egoera bi urri bizi zen dituzu. Enararen trokatzea eta itxi berrena. Nola izan dira? Enarana oso tristea, nik ikusi dut ganera nahiko potente ezin dela, Beragaz joanaz, tira, eta halako baten, entxundot, zagatea, eta begitutenen atxera eta enaran arpeia ikusi dutenean, segiduen ikusi dut, ez euser txarra.
eta, azkenean, zuk esan doztezunean, libre nintzela aurrera joateko, pena handiagaz, baina, azkenean hemen lasterketa baten gauz, da, ano puntutik gertu egon da, eta... Enarak aurre ikusi dugu, irrifarrak alduta. Uste dut arretiak esan ziola, errezildarrez, esan zuen. Nekatuta dagoen irrifarrez. Ni segituan kontuatu naiz, irrifarrak aldu duela, zaurekin txetorgean. Enarak irrifarra berreskuratu du. Eta zuentzako, mezu bat diele. Aldun zez, Kaixo, finalistak, zer moduz? Espero dundi baino begotean hemen botata, mezgintze txiki batekin, baina, espero duzuek oraino iristea, gorizeraino eta perdiduraino jotea. Horietako bat espero duzu Ainoa izatea, benetan badakit kriston indarra dituzula, badakit zuregatik, niregatik eta bidan geritugu diren guztiengatik egingo duzula, kriston konfiantza du zuregan, eta espero dut zu lortzea, ikustea Euskal Herriko emakumeak paso gogorrak dela eta dena ematen dugula. Eta hori, gustatu litzaidake zurekin horre egotea, baina, hau gertatu zait, ez dio buelta gehiagorik emango, baina, geratuko dugu beste nonbaiten dio tontor bat egiteko. Indarra asko, beste hori ere bai, hau pazuek, eta mi esker esperientza hau bizitzagatik. Musu bat, agur. Zainoa, guztiontzako mezuaz, zuretzat, bereziki, Zuk irabaztea nahi dugu. Indar pixkat emango dizu biharko, ez da? Bai, irabaztea lortzen balin badut, omenaldi txiki bat ingo diot, orgoian. Oso ondo. Biharko etapak ez du zerikusirik izango, orain arteko ezerekin. Azteko, terrenoa bera. Arritza eta arritza izango da. Eguraldia. Orain arte, Alberto askotan gogorarazi digun bezala, ez dakit nork, edo ez dakit zergatik, baina ikeragarrizko suerte izan dugu. 7 egunetan, laino bakar batez. Biharko iragarpenak txarrak dira. Niri komenia ez da igual, hori egualdi txarra, eta ez da, eguerdirako esan da beurixe. Nitzago goxin-goxa, txingorra azten bala eta edurre eta hasi, hobeto. Euria, lainoa, behar bada elurra, 4 kilometro terdi, desnibela handia, ura beste zerbait izango. Orain artekoak ez du zerikusirik izango. Hartu atxeden, eta bihar arte, bale? Nire buru ez dut ikusten, momentu garaile gaur Ainoa pemonda benerak ustaldixe emonda, ez dut ikusten, eta hori ez da ona. Momentun, ez dut ikusten nahiz izan. Nik apostu emiko eban, Ainoan alde eban. Asko gustau zait enara bidalitako mezua eta saiatuko naiz mezua esaten zuen bezala irabazten. Agian, flojoen nagoena ni naiz, gaur 8 kilometro gehiago egin ditut, baina, azkenean 4 kilometro dira gorantza eta, hil arte emango dugu eta mate-matek heldu beharko da eta espero hendik izatea, baina, ez da erraza izango, bapes. Venga, gailurrara! Bueno, ikusi behar dut aurre. Zona teknika dator oin, Eta nahostia gogun pan. Eutxi! Gora! Hapa ondarru! Nolako trumoia. Hay que bajar, no podéis estar en altura con tormenta. Estutu, ya, venga, ánimo. Ekaitza elektrikoa. Venga, bera, Cuidado, que patina resbala con precaución, no vayas con prisa. Sí, cronómetro, Ahí, Vale. No. ¡Ánimo, Urruti! ¿Monte perdido? Monte perdido. Arkidurak. Aguanta, Bai. Hora. Doa indikan dena, esan gabe da. A ver, zer dan ba, zein dator hemen? Hor,